eskolasin izan nien, inun zerra entenditzen, erderaz, baina zerrez. Baina gio, bueno, nolala erderaz ikasi gertun, nik ez dakit idazten da, lehetzen da, eskeraz, gaizkitete. Den erdera genuen. Eta baina orduen, euskeraz, etxe barruen bakarrik, eh? Kampuen erderazen bizan, orduen. Ba, idan erderaz. Hori duko egukupenie, ez dakiula euskeraz irakurtzen, da idazten gutxixo. Nik ez daketen euskerea, da etxikoa, eh? Nik ez dut ikusi, ikastoran ez dibili. Gramatika eta euskeraz horiek ez dakitu zera. Idazten da irakurtzen, nahi kostait ezat. Da askotan pentsatzen irakurri berdia bat jardutzen irakurtzen, da bi irubiderrez irakurri ber ulertuko baldema zehose. Oin batu hori hasidan ez gio oso diferente da, desde luego. Hori azten mazea lehizten, pentsau inbehar dezu zetik gaz asko, ez da zu entenditzen zetik, oso diferente itzen da. Hori ere ez dugu guk entenditzen, zetik guguri edugu eta hor hitz asko di entenditzen ez txugunak. Nik behaltzaman dute hoja bat, bi aldetara erderaz eta euskeraz, pues zeikun erderari behituko diot. Bai, bai, gehiago entenditzen dut. Eskuaraz, bazen, onduan, guantzesez. Artikulu hura irakurtzen hasi naiz, nahozu zintxusuk uzu eta nahozu ez. Enitzen arri batzen dut komprenitzen, obligatu entzen, frantzesa, gatia, zerra nahi zuten. Difentatzen, eskuara, eskolan ikastetutena, anitz izbadi, arron difenta, gu eskaratik. Egun kare jara bandi gaztelianoz, aixego, zehat, eskura baina. Jarri itxezea, oitu itxen da, baina hasieran oso zaila intzi zaiten. Eta geho, hoi da, lehenoztikan euskaraz irakurtzeko oiturik ez genuen. Gure euskara neuzte politxoa zela. Nengoa nahi politxoa iritzi zitzaidan. Garbi jaua, ez da gipa. Claro, ni neria dut eta irutze zait garbila dela. Baina ni inoiz nahi zehongo esaten dunakin eskezuera ze polita dan. Guri eskoz ezatarrago da, ez jauna. Netzako, itzen inbiar da takitxo. Eta bakoitza berea. Dena desberdin egiten dugu. Ipar aldea bat emazia, tonu bakarra ez, itzake desberdin zen die. Nio, dena bat inta. Oengo batu honekin, igual, alkarra horretu luertuko dugu. Gogoan daukat, orduan guk, 1978an eta Arantzazun Euskaltzandia euskara batu onartzen eta ibilenean, guk kantatzen genuen gehienok, ez da? Elabe geriren kanta, ez da? Gugera Euskadik, gugira, epargatu. Gugira Euskadiko gazteri berria, kantatzen genuen. Horten gu euskara batugaz identifikaute onginen, eta guretza modernoa euskara batua zan, eta bar. Dagur orduko gaztio, gero, dara ugen gozen batuen alde, ez da? Batuen alde jueti ez dugu zen gure euskalkizien kontra zoi izenik, ez da? Ez, oso ondo lotu lehik ez biziak, da lotu bihar dire, ez da? Baina, egozen neusitxeak, ja, ez da, ze itxipezuen gure batuen, ez da? Hor gertatu zen, bueno, gertatzen dana, gerra baten ondori jo, izan zen bi belaunaldien arteko fraktura bat. Gerra horreko belaunaldia oik, eta gerra ondoreko frankismoaren garaiako belaunaldia. Eta, bueno, belaunaldi zarrakoak hartu zituzten, belaunaldi berriaren iniziatibak agresio politikoa bezala. Azaren gerra horretiko Xabier Txota haren moduan beste liburu asko. Harik idatzi ziren, atxe barik eta beste oingo modismo barik. Eta hor zo artifiziala ez, eta atxe, zubak izu zer, ze izan za momentu hartan atxe sartzea. Eta esaten ez, azken finia zer daba, letra bat ez. Baina ez dakizu, horrek atxekin idazten du, eta horrek ez du atxekin idazten du, eta ia, horrekin ia, azten zan ia sekulako borroka. Baina ikaragarria, Eta orduan esan zioten, nik ezin nuela han lan egin. Zatikan, ni atxezalean itzala eta atxezaleak espainolistak zirala eta ikastolartan espainolistarik etzala sartuko eta botan induten. Eta giltu nintzen lanik gabe. Atxe behar bada ez genuen onartu behar. Baina, bueno, ala intzan eta simbolo bihurtu zen eta
hor orain daukagu atxe hori trabaiteko beste balio ez duena, ez da. Baina, niak horretzai Lafitek nola esan zuen Arantzazun, ez? Gureatik egiten baldin baduzue, bestaldekoatik alegia, ezazue egin, ez da. Gehienez zan, ezkerra eta progresistak atxaren alde, eta besteak atxaren kontra baino netzan atxea bakarrik, klaro, atxea zan ikurra. Batasunaren bultzagile nagusiena Koldo Mitxelena zan, eta Koldo Mitxelena PNV-ekoa zan. Orduan, horrek esan nahi du PNV-en bazegola gutxiengo luzido bat ulertu zuena batasunik gabe akabo, baina gero masa kontra zegon. Kontra zegon hain zuzen ezkerra alde zegolako. Ez atxea bai edo atxea ez. Zan ezker eskubi burruka bat. Euskara berri ez duan, ekak izai be, eh? Atxe eta zeta horrek ez oso, oso, oso. Hori ez dago existitzen, hori Frantzian, bai, atxe, areke, ha, ha, atxen da berako. Ha, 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 etxe, ha, bai, guk ez. Guk ez kontra nago gainera. Euskara batuan be kontra nago ni. Gu, eskaldunak iran, dok nahi bindegi, jau. Hori haitu jau, biti. Zebe, ze, eta ez du deus, guain eskualduna hori ni horrezta. Ha, baina, eskuala lia ez da hemen fini. Ha, izan behar du hanguekin, ba, espanio bat dira, eta horrekin behar eukan du. Euskara batean, bera hori nik uste pixka bat hobe, dala, baina hasieran, ez da egin zer da, euskara batu zer da. Zei un botere botere bat zegin. Aita eta mak euskara egutzi zieten. Ta, aiek egutzetu euskara matiet, ez oingo euskara. Oingo euskara hori netzako bat ez da. Eta sai izate dute, guztak eule euskaraz. Ta nire izango jat, iki premiara gaik ez den. Nire getzaki baino, ik dagi gene horrek zi eserbitzen nahi. Eta hizkuntza aldatu da izugarri. Guk erabiltzen ginozten hitzak eta esaldiak eta oraingo gaztiei esan da, ez dira kontuatzen, ez dugu elertzen. Ez euskari jana izkuntza danen aberastasunaz dialetotan dago. Herri bakoitzak dauken bere hizkera propioa zerbaitegati da. Hizkuntza herriak egiten du azken finean. Eta herriaren hortasuna hor dago hizkuntzan. Da, hau euskerieu, hamengo euskerieu, ba, galdu egin bitxagu, ze humieke Umiene euskari esto haitzen da. Batu ba, odalako horrek, horren astu asko. Ni hola, batian da izketan azte ganean amaten, otatza, bilo ba, ama iru urte ditu, ez ama bi, zango ditu, ama bi, joan ditu. Ta, arek, esate, ez da hola esaten, etxo na, hola ez da esaten, oi, hola zan biak da. Gau, bueno, bale, ba, xilduin biak. Bai, bai, asko daude zeatuk, kanbietuk, hitzak. Nik uste normala ikastolan eskola jartzia, hori universal zein da. Uste, Bilbao jaten maze, ez duzu deus konpleituko, nik benzitu asko ingo, eta zupe, eta xubero jaten baina izan. Hoi bizkaitarra hilen ez izan joten entenditzen. Oain bai, oain bezaik euskal batua zer da, oain gehiago, baina bizkaitarra ez da ez ere. Gero ikusi dugu oso nadala, azken finean, asko irakurtzen dugu, eta denok ulertzen dugu, eta irakurtzen duguna, gutxi gora bera, idazten duguna, denok idazten dugu berdin. Baina horrek ez du esan nahi, gero galdu egin behar dala bakoitzaren euskalkia. Euskalkiak gorde egin behar dira. Eta orain uste dut, nire belaunaldiak egin duen gauzarik handina euskararen batasuna izan dela. Eta uste dut gainera, mendetan ez dula euskarak olako aurrera pausorik eman. Arro nago, gerra hartaz, gerra bat izan zan da. Eta ni, euskara batuak inoza konforme nago. Konforme no, gehien bat idazteko taula. Euke dezagun zea bat, hizkuntza guzti daukaten bezala. Nahi badugu eskuara bat izan, behar du denek igual ikasi, ez? Tokian tokikoa segintuko du, tokikoak segintuko du, dudai gabe, nire ustez. Baina
indar bat egin ez, hizkuntza aman komunari buruz bakotsak behar duela urrats bat egin. Nahi bali badugu, nahi bere bada, eskualerriak ukan dezan hizkuntza bat. Frantsesa bada, eta espainolare bada, eta eskualak derechu hori netzat behar du izan.